Urtarrilaren 7 arte, Iruñeko Ziudadelan bestelako argiak jaialdiaren 10. edizioa ospatzen da. Jaialdi honetan, arte instalazioak, argi jokoak eta bideoartea ikus dezakegu. Jaialdien bideoak 3 lekutatik etortzen dira. Zinetika jaialdianenak 4 proiekzioekin, udaleko bildumaren 4 bideo ere baditugu, eta azkenik eskerrak eman nahi diogu La Comunidad kolektiboari Plaga bideoa ezartzeko. Aurten, iaz bezala, sormen tailerrak egongo dira armaretoan, eta horrez gain, kasernetan eta tuneletan badaude argi jolasak La Pastora kolektiboaren eskuz. Horregatik, eman dizkiogu eskerrik asko hau posible egin duten guztioi, eta gehien bat gonbidatzen zaituztegu Iruñeko Ziudadelara beste argiekin gozatzeko.